bihotzez eta bereziki ongi etorriak gaur egun honetan gure Iruña zahar honetara hurbildu zareten guztioi. Badakit beti esaten dela, ez urte bakoitzen esaten da urte horretako aberri eguna berezia dela, baina utziazue ere esaten gaurko 2022ko aberri egunak badituela konnotazio bereziak. Batetik, bi urte luze pasata gero berriro elkartzen garelako, eta hori importantea da, baina gainera oso ongi dakizuen bezala aurten baita ere gogoratzen dugu Amaiurko 500. Urtemuga. Soñemos juntos. Ameche egin dezagun. Soñemos juntos, decía Víctor Hugo, que no hay nada como un sueño para crear el futuro. Y seamos optimistas. Pues también decía Chomsky que el optimismo es una estrategia, la mejor estrategia para crear un futuro mejor. Aberri eguna, geure utopiaren eguna da. Baina utopia egunero, egunero egiten dugu herri honetan. Ohartzen algara, zein den komunitate gisa daukagun gaitasuna. Ohartzen algara, zer egin dugu eta zer ari garen egiten eta zer daukagun egiteko. Euskaren bizi berritzean, mugimendu ekologistan, kooperatibigintzan, kulturgintzan, pensionisten mugimenduan, mugimendu feministan, erregintzan buru belarri, kompromiso militantes, neka ezinez, aritu den eta aritzen den herria da gurea. Eta harrotasunez esango dugu eta harrotasunez oihukatuko dugu gaur, jarraituko degula. Jarraituko dugu euskal herritarrak maitatzen. Jarraituko dugu herri honen egiteko moduak iraunarazten. Jarraituko dugu euskeraz gorputza oxigenatzen. Jarraituko dugu zazpi lurraldeak josten. Jarraituko dugu herri hau maitatzen. Eta jarraituko dugu burujabetzan asko eta independentziara asko bidea egiten. Gora Euskal Errepublika! Gora! Gora gutarrak!